Zu erosketak egiten Aurea? Senarra zer daba, kanpoan? Auritz? Ez. Hemendik aurrera nire dietaren erosketak egiten ni hasiko naiz, eta senarrak etxerako gainerakoak egingo ditu. Ez du ondo ezagutzen nire dieta eta asko zaindu behar dut. Lasterketan ateratzeko ezin da edozer gauza jan. Eta horiek aldira, zure dietarako janariak. Zerealak, pastak, barazkiak, txokolate pixka bat ere bai. Dietista ari zait, nola jan erakusten, eta ari naiz ikasten pixkanaka. Eta barra energetiko horietakoak eta ez aldituzu jaten. Bai, baina hoiek ez dituzte hemen saltzen. Hoiek beste denda batean erosten ditut. Nere erosketak ez du zurearen antzandirik. Ez, zuek zerbait ospatzeko asmotan zabiltzate ez? Bai, antzematen da, ezta? Hainbeste botila xampainekin zerbait handia ospatuko duzu gero, Aurelio? Osteguna da, eta kuadriako afarian niri tokatzen zait gaur elkartean. Eta postrea egiteko hartu ditut. Sorbetea egitea pentsatu dut eta limoizko izozkia ere hartuko dut orain. Orain ulertzen dut, ni ere harriturik nengoen, zu erosketak egiten ikusita eta zenbatero prestatzen duzuzuk ba elkartean, urtean behin? Ez, urtean 2 aldiz ere bai. Segun, norbaite kutxe ginezkero, 3 aldiz ere bai. Bai, hala, bueno, ondo pasa, Aurelio. Baita zuek ere, Aurea,